Bertsolariarena bizi gogorra da, ta askoz gogorrago badugu udara. Herriz herri gabiltza ona eta ara, oiana dena utzita goazen Kubara. San Miguelak pasata itzuliko gara, San Miguelak pasata itzuliko gara. Proposatu didazu Kristoren bidaia, uda eta Kubadan gaurko aldagaia. Berez eukiko nuke joateko naia, baina oraingoan ezetz esan behar daia. Iaz ibi